egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, hor da guztia, zugan dago indar guztia, utzi ateratzen. Kainakai, kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, hor da guztia, zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia, hartu zokata tira, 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 hartu zokata tira, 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 tira. Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, hor da guztia, zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia, hartu zokata tira, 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 hartu zokata tira, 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 tira. Kainakai, kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, hor da guztia, zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia, hartu zokata tira, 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 hartu zokata tira, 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 tira. Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza
murgiltzen naiz egunero. Jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero. Zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, hor dago guztia. Zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azken piztia. Hartu soka eta tira, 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 tira. Hartu soka eta tira, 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 tira. Kai, kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, hor dago guztia. Zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azken piztia. Hartu soka eta tira, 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 tira. Hartu soka eta tira, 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 tira. Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero. Zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, hor dago guztia. Zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azken piztia. Hartu soka eta tira, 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 tira. Hartu soka eta tira, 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 tira. Kai, kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan,
hurbiltzen naiz egunero. Jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero. Zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe edo argi guztia. Kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, hor da guztia. Zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia. Hartu zokata tira, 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 tira. Hartu zokata tira, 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 tira. Kai, kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, hor da guztia. Zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia. Hartu zokata tira, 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 tira. Hartu zokata tira, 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 tira. Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero. Zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe edo argi guztia. Kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta
batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, ez natu zaitez, hor da guztia. Zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia. Hartu zokata tira, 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 tira. Hartu zokata tira, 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 tira. Kai, kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazatia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, ez natu zaitez, hor da guztia. Zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia. Hartu zokata tira, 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 tira. Hartu zokata tira, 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 tira. Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, ez natu zaitez, hor da guztia. Zugan dago indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia. Hartu zokata tira, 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 tira. Hartu zokata tira, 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 tira. Kai, kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazatia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan,
Kaixo. Kaixo, kaixo. Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik bizia, Bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta esnatzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, horta guztia, zugan datu indar guztia. Utzi ateratzen, azken piztia, hartu zokata tira, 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 tira. Hartu zokata tira, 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 tira. Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta esnatzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, horta guztia, zugan datu indar guztia. Utzi ateratzen, azken piztia. Egingo dut. Ikusten duzu zerbait? Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik bizia, Bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta esnatzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, horta guztia, zugan datu indar guztia. Utzi ateratzen, azken piztia, hartu zokata tira. Irumendi telebista, mediaren sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista, medialdean sortua, bertsola garria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista. Kaixo lagunak, gu 6. mailako ikasleak gara, eta aurtengo azken telesaiora iritsi gara. Eta orain pasaden telesaioko irabazlea esango dizuegu. Eta irabazlea Irina da! Zorionak!
Hemen urtebetetzeak aipatuko ditugu. Ekaineko urtebetetzeak. HH3 Neizan 30ean eta Gari 21ean. LH2 Mohamed 15ean. LH4 Leoi 15ean. LH5 Isa 28ean. LH6 Naomi 2an, Izarri 18ean, Anuar 23an eta June 26ean. Eta irakasleak Paula 6an, Ibone 19ean eta Andrea 22an. Uztaileko urtebetetxeak. HH 5 June 5ean. LH1 Lucia 30ean. LH2 Eneritz 19ean. LH3 Jorge 10ean. LH6 Eneko 7ean. Abuztuko urtebetetzeak HH4 Aien 2an. LH2 Lola 6an eta Unitz 16ean. LH1 Ekaitz 10ean. LH3 Maialen 11ean. LH4 Zoe 11ean. LH6 Aritza 9ean eta Isei 24ean. Irakasleak Susana 30ean. Eta telesaio hau hasteko Isei eta Aritza albisteekin etorriko dira. Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da esnatzen barne bazatia, nahiko izan duzen datu nahi du zauria, ez dago argi. Kaixo guztioi, gu Aritza Eta Isei, gara eta hau LH6ko albisteria da. San Martinen gizon bat hilda aurkitu zuten eta gizona suizidatu egin zen. Dakizuen bezala, apirilaren 28an itxalaldi bat egon zen eta 2 ordu izan ziren bakarrik hemen. Korneian kotxarrapaketa bat egon zen. 16 zauritu egon ziren eta iraileak antsietate atakea sufritu zuen. Maiatzako 24 MMF ospatu zen maeztu. Jende asko egon zen eta giro ona ere. Bueno, orain kirolak. Euroligan Tottenham bat, Manchester United. 0 irabazi zuen finala eta Bryn Jonesek gola sartu zuen. Emakumeen txapeldun ligan Arsenalek Barçari irabazi zion. Madrilek klasiko partidua galdu eta gero entrenatzailez aldatuko du. Euskaldun bat izango dela dirudi. Xabi Alonso. Baskonia ACB-tik kanporatuta dago, Real Madrilen aurka final laurdenetan galdu ostean. Ekainaren batean Artola eta Altunaren arteko eskupilota txapelketako buruz buruko jokatu zen. Amezketarrak irabazi zuen, Altunak hain zuzen ere. Arraunari dagokionean Espainiako txapelketa izan zen. Pasaren astean, gizonetakoak hori irabazi zuen eta emakumeen ligan arraun lagunakek. Eta orain eguraldia. Bueno, txamarrak usteko denbora da eta baino jantziak armairutik ateratzeko da. Bai, dagoeneko bero usaina badaukagu. Beraz, animatu piztina zein Fresnedora joatera. Adi laugarren maila, hona hemen zuen galdera. Noiz izan zen MMFA? Adi laugarren maila, hona hemen zuen galdera. noiz izan zen MMFA? Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da esnatzen barne bazatia, nahiko izan duzen datu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zau
murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, ez natu zaitez, hor dago. Kaixo lagunak, gu Einaut, Narua eta Oier gara eta ausaz aukeratutako elkarrizketa bat egitera gatoz. Bai, ondo esan da jau. Sobre honetan ditugu 5. mailako, 3. mailako eta 4. mailako sobreak ere irakasleena. Orain, 5. mailako bat aterako dugu. Aukeratuta izan da! Orain izan etorriko da. Badator! Kaixo, eseri. Kaixo, zelan zaude? Ondo. Ongi etorri gure entrevista aleatoriara. Orain galdera batzuk egingo dizkizugu, baina lasai, hau ez da interrogatorio bat. Ze estraeskolarretara joaten zara? Futbola. Non bizi zara eta nori? Orbizon eta nire anaiekin eta aita amakin. Bale, zein da zure klase gogokoena? Mate, inguru, zein? Ingurune edo matematika. Zelan zuri irakaslekin? Etxerako lan eta azterketa asko jartzen ditu? Ez. Zein da zure klase irakasleri gogokoena? Deskribatu dezakezu eta guk asmatu. Ez dakit guztia. Bueno, agur, eta irakaslei kaso egin. Bale, eskerrik asko. Agur. Bueno, eta orain 4. mailako papera aterako dugu. Aukeratutakoa Ega Jimenez da. Torri gure gana. Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzi. Kaixo, zelan zaude? Ondo. Ongi etorri gure entrevista aleatoriora. Orain galdera batzuk egingo dizkizugu, baina ez duzu derrigorrez erantzun behar. Vale. Ze estraeskolarretara joaten zara? Futbola, patinaje, eta gehiago. Eta zein da zure gustukoena? Futbola. Zein da zure klaserik gogokoena? Mate, inguru... Gazte. Vale. Eta zelan zure irakaslearekin? Etxeko lan eta azterketa asko jartzen ditu? Bueno, Zein da zure irakaslerik gogokoena? Deskribatu dezakezu eta guk asmatu. ile luzea, Saloa. bai.
Bueno, agur eta irakasle ikaso egin. Agur. Orain 3. mailako pertsona bat aterako dugu. Pol! Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik Ongi etorri. Kaixo, Pol, orain entrevista bat egingo dizugu. Lehenengo galdera, nor da zure lagun hoberena? Asko ditu. Vale. Ze estra eskolarretara joaten zara? Marrasketa eta jiu-jitsu. Eta horietatik zein gustatzen zaizu gehien? Marrasketa. Vale. Non bizi zara eta norekin? Korrezen zurekin eta nire amatikarekin. Vale. Eta zein da zure klaserik gogokoena? Zelan zure irakaslearekin? Etxerako lan eta azterketa jartzen ditu? Vale. Agur. Eta ondo izan. Orain irakasleenak aterako ditugu. Irantzu atera da. Pues ez dago. Ez dagonez beste bat aterako dugu. Alazte, etorri hona, tokatu zaizu. Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik bizia, Bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan duzen datu nahi du zauria. Orain galdera batzuk egingo dizkizugu, gehiago ezagutzeko. Ze klasetan egoten dira lasaien? Mate, gazte... Matematikan. Non bizi zara eta non? Bizi naiz nire familiarekin, antzinen. Ze klaseko irakaslea zara? 5. mailako irakaslea, baina behar banaute beste nonbaiten, joan naiteke. Zelan zure ikasleekin? Etxerako lan eta azterketa asko jartzen dizkiez? Bai. Bueno, agur. Bueno, mila esker. Agur. Adiatzeatze, norgalan lehenengo atera dugun pertsona. Adiatzeatze, nori izan da lehenengo atera dugun pertsona. Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik bizia, Bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan duzen datu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina
Kaixo, kaixo! Gu, Eder eta Izargi gara, eta gaur Euskaraldiari buruz hitz egingo dugu. Euskaraldian euskeraz daukiten pertsonekin euskaraz hitz egin behar dugu, eta belarri prest diren pertsonekin ere. Hori da, Eder, 11 egun hitz egin behar dugu euskeraz, eta aurten maiatzaren 15-tik 25-era ospatzen da. Aizue, lehen belarri prest aipatu dugu, badakizu zer den? Bai, Eder, belarri prest eta ahobizi daude. Ahobizi txapa duten pertsonek euskaraz hitz egin behar dute, eta beraiei euskaraz hitz egin behar zaie. Bai, eta belarri prest euskera ulertzen dute, baina ez dakite hitz egiten. Eta arigunea ere badago. Ariguneak euskaraz hitz egiteko lekuak dira. Adibidez, zein? Ludoteka, gaztelekua, liburutegia, eskola... Eta badakizu ezer? Ni haserrenago, ze txapak bakarrik 16 urtetik gora ematen dituzte. Bai, egia da. Ze amorrua, ni ere txapa nahi dut. Euskaraldiko pegatinak ere badaude. Ahobizi, belarri prest eta arigunea, edo euskaraldiarenak soilik. Bai, Eder, baina euskaraldiko pegatinak nagusientzako bakarrik dira, txapa bezala. Jope, nik pegatina nahi nuen nire karpeta itzaltzeko. Adi 5. maila, hau da zuen galdera, zenbat urte behar dira txapa jartzeko? Adi 5. maila, hau da zuen galdera, zenbat urte behar dira txapa jartzeko? Bueno, joango behar gara, ikusiko gara berriro, edo ez? Ez, broma zen, agur? Agur. Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta esnatzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, horta guztia, zugan datu indar guztia. Utzi ateratzen, azken piztia, zokata. Kaixo, egunon guztioi, gu Ares, eta Gael gara eta gaur gure esperientzia espejon buruz hitz egingo dizuegu. espejo, ingeleseko kanpina, ingeleseko kanpin bat da. Espejon dago Alaban. Hori da, gu martxoan 31an joan ginen eta apirilaren 4an itzuli ginen. Hau da, 5 egun egon ginen espejon. Bai, oso ondo pasatu genuen, ekintza asko egin genituen. Adibidez, Mini Olympics. Mini Olympics egunero egiten genuen 3 jolas ziren. Bai, adibidez, polosiak eta rapurrak, koloreak, zenbakiak eta letrak, eta ere dantza egin genuen. Irakasleak superjatorak ziren, eta 4 ziren. Rachel, Daniel, Maia eta Mark. 3 taldetan banatzen ginen. The Chicken, soiloak, The Lizards, muskerrak, eta The Cats, katuak. Hor, Mimi ezagutu genuen, espejon bizi zen katua. Denok maite genuen Mimi. Talde honetan, jolasak eta ekintzak egiten genuen. Adibidez, kartera batekin, kartulina batekin, erepista jolas bat, eta errebista bat egin. Unamunzagako 5. mailakoekin egon ginen. Unamunzaga eskola, Ribabillosan dago. Lehenengo egunean, ezagutu genuen irakasleak eta kanpinga. Ekintzak eta errutina azaldu zuten. Esnatu, logela jaso, osaldu, arropa jantzi, ekintzak egin, 11etakoa joan, patioan jolastu, ekintzak egin berriro, Mini Olympicsak, dutxatu, aldatu arropa, ekintzak, afaldu eta diskoteka.
Gero, ohera joaten ginen, baina batzuetan beste logeletan joaten ginen. Bigarrenean, Unamunzagako ikasleekin ezagutu genituen. Futbol partida bat jolastu genuen guztiak artean, eta ekintz batzuk egin genituen. Horrela hobeto ezagutzeko. Hirugarren egunean, denak lagunak ginen, ekintzak hobeto egiten genuen, partiduak jolasten genuen eta oso ondo pasatzen genuen denen artean. Laugarren egunean, Unamuntzagako ikasleekin oso lagunak ziren, eta ekintza hobeto egiten genuen, eta diskoteka bat egin genuen. Denak logelara joan ginen, ahotsik gabe, denak abestu genuen eta dantzatu genuen, eta Unamuntzagako neska batzuk negar egin zuten. Bosgarren egunean, hau da, azkenean, goizean maletak egin genuen etxera joateko. Gero, errutinak egin genuen, ondoren jolastu genuen jolas batzuk. Batean, harrapaketa jolas aldaketa bat genuen jolasten. Bat-batean, bi pertsona hasi ziren korrikan iratxean, eta egun horretan dena bustita zegoen. Txarku bat zegoen nire aurrean eta ez nuen ikusi. Zoritxarrez, erori nintzen eta nire klabikula apurtu nuen. Joan ginen medikura, baina hor ezer egin zen. Eta medikutik ambuliantziaz joan ginen Txagoritxura gutxi gora bera 40 minutu. Txagoritxun beso euskari eman zidaten. Hori da, izargi ere jan behar izan zen, oka egin zuen eta. Zoritxarrez ezin izan zuen jan azken afarian, nuggets, pizza eta patata frigituak. Adi hirugarren maila, ona hemen zuen galdera, nora joan ginen barnetegira? Adi hirugarren maila, ona hemen zuen galdera, nora joan ginen barnetegira? Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, hor da guztia. Zugan datu indar guztia, utzi ateratzen, azken piztia. Zokata tira, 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 tira. Kaixo, gu Naomi eta Naia gara, eta gaur bi errezeta egingo ditugu. Lehenengo errezeta frutazko brotxeta izango da, eta gero saltzitza eta gazta brotxeta egingo dugu. Orain frutazko brotxeta egingo dugu. Lehenengo fruta zatitu behar dugu. Ondoro zotz luzea hartu eta fruta jarriko diogu. Beti egin du. Azkenik gu txokolatea botako diogu, baina nahi duzuena bota aldiezu. Bigarren errezeta saltzitzazko eta gazta errezeta da. Errezeta hau bideo batean egin dugu eta bideoa eta gero nola geratu den erakutsiko dizuegu. Aurrera bideoa!
Kaixo, hemen gaude Naomi eta ni eta egingo dugu saltxitxa eta gaztaren brotxetan. Osagaiak, behar dugu makila, saltxitxa, horiak moldeko, hori zehatia, gazta eta gaitxa. Eta orain gazta eta saltxitxa guztiztu. Orain moldeko dira zapalduko dugu. Orain gazta eta saltxitxa jarriko dugu. Orain moldeko gira jarriko dugu brotxetaren inguruan. Eta? Eta gero, arrautxarekin Jarriko. itxatzeko da. Horrela. Hartzen dio hemen, negatzen den lekua. Eta gero, Bertxetaz, ja erdiprez, gaude. Hora esatu ditugu arrautxean, eta gero gian, eta gero fraterrean utzi. Lehenengo hemen ematen diogu buelta, eta gero sortzen da. Ondo guta gainetik. Eta gero platerrean utzi. Eta horrela, Kenetan. orain repitzen gaude. Orain buelta emango diegu. Buelta. Eta listo, eginda daude. Eta eran jatea. Zo gozoa! Eta orain bukatu dugula errezeta gu bagoaz eta esperimentuekin uzten dizuegu. Agur! Kiribilka jauzia, zuloan berantza pampin bat bezala utxia, ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazatia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta esnatzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, horta guztia. Zugan datu indar guztia, utzi ateratzen, azke piztia. Hartu zokata tira, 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 tira. Hartu zokata tira, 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 tira. Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe. Kaixo, kaixo! Gu Ederrizarri eta Oier gara, eta gaur 3 superesperimentu egingo ditugu. Azkena sorpresa handi bat da, eta asko gustatuko zaizue. Lehenengo esperimentua sumendi bat izango da. Behar dugu bikarbonatoa, arrauz baten zuringoa eta ospina. Lehenengo hemen botako dugu
Hau. Orain, ozpina botako dugu. Eta begira! Hala! ¡Hala! ¿Cómo huele? Orain zure txanda da Izargi. Bale, nire esperimenturako bol bat behar dugu, servilletak, tarrito txiki bat edo baso txiki bat, eta ura. Lehenengo, tarritoa jarri behar dugu bolaren ondoan. Eta ura bota behar dugu gutxi gora bera tarritoa baino gehiago. Orain gehiago faltara, orduan beste botila batekin gehiago bota behar dugu. Listo. Orain, tarrito honetan, servilleta zati bat jarriko dugu. Ondo jarri behar dugu, eta ezin da jauzi berak, horregatik horrela jarri behar dugu. Orain, hau sartuko dugu uretan eta ez da guztiko. Eta ikusteko, egongo gara ratutxo bat hemen. Orain, aterako dut, eta servilleta egongo da lehorra. Ikusten, lehor dago. ¡Hala! Hala, ze guai Izargi, eta azkenean gure esperimentu azkena jaten da, baina ez da oso ondo atera. Egia, Eder, popei moba egingo genuen, baina ez zen ondo egin. Bai, baina horretarako gure sukaldari gogokoena etortzea. Naia, etorri! Etorri. Kaixo, Naia, etorri zara arazoa konpontzeko. Fruzarekin batido bat egin eta orain gastatuko joan. Ze pinta ona dauka, baina non botatzen dugu? Hemen ditut edalontziak eta botako dut guztia. Ja daukagu, probatzera. Itxoin! Zergatik? Pajetak? Egia! Egia. Eta nata, astu egin zaizue. ¡Hala! Nata! ¡Hala! Ze ondo! Ze gozoa! Ze gozoa egongo da. Oso nira niri. Orain Llegatzen zareta. Eta nata eta gero txokolatea. ¡Ai! ¡Guau! Ze ondo! Ze gozoa. Txokolatea. Eta ni beti leku guztietan eramaten ditut nire birutatxoa. Zeinek botatzen ditut? Hauek. Hauek, bale. Begira! Ze gozoa! Ze gozoa. Orain dastatzera! Oso gozoa dago! Bai. Bai, batido hau orain esango izue horierrek zerekin eginda dagoen. Bai, batidoa dauka arandanoak, frambuesak, platanoa, mandarinasko izoskia eta esnea, eta azukre pixka bat. Bai.
Barkatu, baina gu joan behar gara, baina lehenengo galdera. Adi lehenengo maila, zenbat esperimentu egin ditugu? Adi lehenengo maila, zenbat esperimentu egin ditugu? Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, horta guztia, zugan dago indar guztia. Utzi ateratzen, azke piztia, hartu zokata tira, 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 tira. Hartu zokata tira, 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 tira. Guda batean murgiltzen naiz egunero, jango nauzu erori ezkero, hankak lurrean bihotza bero, zer dago hau eta gero, hor dago harri bitxia, egiozu. Kaixo lagunak, gu Anuar eta Gael gara, eta txiste batzuk kontatuko dizuet. Orain lehenengo txistea, zein da lapur baten kolmoa? Ez dakit. Este bandido deitzea. Anuar, zer da optimista bat? Optimista da eguraldi txarra izanaren euritakoak hartzen ez duena eta guzti egiten denean freskura pizkatxo bat behar nuela esaten dutenak. Zein da azken kolmoa? Ez dakit! Gizon mutu batek sordo bati esatea itxu bat kalbo baten ilea begiratzen ari zela. Zer egiten du euskaldun batek eguzkitan? Ez dakit. Eklipse bat! Eta agur! Kiribilka jauzia, zuloan berantza panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik bizia, bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da ez natzean barne bazapia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta ez natzerakoan. Utzi ateratzen, azke piztia, esnatu zaitez, horta guztia, zugan dago indar guztia. Utzi ateratzen, azke piztia, hartu zokata tira, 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 tira. Eta orain, Ibonek eta nik magia truko bat egingo dizuegu. Bai, hala da. Nik kartekin truko bat egingo dut. Bagir, hemen daukat karta multzo bat. Eta zer egingo duzu? Karta hauek bidaiatzen dute. Hori ez da egia. Bagir, hemen dauzkat 10 karta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eta hemen daukat sobre bat. Begira, sobrea utxit dago, ez dauka ezer. Konprobatu biki. Ez dago ezer.
Eta orain kartak sobrean sartuko ditut eta... Kartak kontatu, Biki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 karta. Biki, eta zure trukoa nolakoa da? Pelota paper bat hartzen egiten duzu, eta botatzen duzu atxera. Zeskoan dago? Honetan. Ez, Ba, honetan. berez. Adi bigarren maila. Hau, Hau da zuen galdera. Zenbat karta zeuden hasieran? Adi bigarren maila. Hau da zuen galdera. Zenbat karta zeuden hasieran? Kiribilka jauzia, zuloan berantzea panpin bat bezala utxia, Ari batetik zintzilik bizia, Bizitzako iparra, aurkitu ezina, bihotzeko naia, guztiz desegina, hasi da esnatzen barne bazatia, nahiko izan du zendatu nahi du zauria, ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuloan, baina lurra jo eta esnatzerakoan. Utzi ateratzen, azken piztia, esnatu zaitez, hor da guztia. Orain egindako bideoklip bat erakutsiko dizuegu. Neomak eta Zetaken eguzkilore abestia. Barkatu, arazo teknikoak egon dira, hurrengo batean erakutsiko dizuegu. Baina orain, gure telesaioa amaitzeko gure ibilbidearen bideo bat jarriko dizuegu. Aurrera bideoa! Orain, garena, ez gara izan ginena, baina hori du bidea.
ez da zertan gurea, badakit maitea, egin mesedea. Ez dut errudunik bilatzen, ez da mendekurik ere, nire baitan biziko dira pasa 11 une. Da orain zer gara gu, behintzat bidelagun, naizen honen zati bat begirako zau. Hau gure amaiera da, hurrengo urteetan ez gara hemen egongo, baina ikusiko gara. Agur eta hurrengo arte! Irumendi telebista, mediari sortua, zer zoragarria, denontzat pentsatu